batean, basoan, zegoen txano gorritxu eta amantx. Txano gorritxu, zer ama? Amona gaixo dago. Eta eman ertezu zara bizitzatzera amonaren etxean. Bai, kontu zotxoarekin, tori zaskia. Dauka ura, esnea eta jogur potea. Eta goxoki batzu. Bai, ama, eskerrik asko, agur. Kaixo, txano gorritxu. Kaixo. Nora zoaz? Amonaren etxean zian. Lejos urruti dago. Urruti dago. Lehenengoa. Otxoa bat dago basoan, kontuz. Bai. Agur. Kaixo, Katia. Kaixo? Nola duzu izena? Txano gorritxu naiz. Eta nora zoaz? Amona etxea. Eta urruti dago. Bale, egingo dugu lasterketa bat. Zuk handik eta nik handik, bale? Bale. Tok. Zein da? Txano gorritxu naiz. Pasa. Laguntza! Nor da? Txano gorritxu naiz. Sartu. Amona. Zuberiak handia dazkazu. Zu hobeto ikusteko. Amona, zurra handia dazkazu. Zu hobeto usatzeko. Amona, belarria handia dazkazu. Zu hobeto entzuteko. Amona, agua handia dazkazu. Zu hobeto jateko. Esquerra.